Arluxet entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Errege opil, izena, herrialde katoliko zenbaitetan, urtarriaren zeian epifania ospatzeko prestatu eta jaten den opil gozoa da. Espainian eta Frantzia egoaldean eraztu nitsurako opila da, fruitu konfitatu zapaindua eta batzuetan esnegain edo kremaz betea. Frantzia iparaldean ostorezko opila da, frangipanez, almenda kremaz, kremaz edo txokolatez betea. Oikoa da barruan kutu moduko objektu txikiak, ceramikazko panpinak, babarrunak, sartzea. Opila jatean, kutuna aurkitzen duena errege izendatzen da egun horretan. Tradizio berriago baten arabera, kutuna aurkitzen duenak ordaindu egin behar du opila. Elu jarriztegian ondorengo sinonimoak topatu ditugu errege opil Errege erroska eta errege ustai. Hainbat izteitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Irutsuloko hitzatik errege opila gaurko eguna berezia egiten duen osagaietako bat artikulutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu kokatzeko. Etxe batzuetan eguberrietako oparien eguna olentzerok ezartzen du. Beste batzuetan berriz errege magoen eginkizuna da erregaluena, baina gaur bezalako eguna beste zerbaitek egiten du berezi. Errege erroskoak, errege opilak edota erregeuztaiak. Errege opil klasikoa egiteko errezeta ondorengoa da. Ontzi batean, irina eta zukrea nahasi. Horren ondoren, arrautzak, laran jondo lore, ura, rona, legamia, ura eta gatzak gehitu. Kontu handi zirabiatu, pikorri gabeko ore trinkoa lortu arte. Laran jondo lore, ura izan ezean, laran jazalen infutzioa erabildaiteke. Une honetan, gurina gutxika bota eta mai gainean esku zoretu bola bat egitea lortu arte. Ontzi batean jarri eta zapi batekin estali eta utzi iruzpala bordu arrotzen, bere tamaina bikoiztera iritsi arte. Adierazitako tamaina hartzean, berriro oretu pixka batez eta errosko forma eman. Laberako paper baten gainean jarri eta laranja azalekin eta jinjekin apaindu utzi horrela pare bat orduz. Oparitza sartu eta rautza irabiatuarekin margotu. Aurrez, eunda irurogei gradutara beroturiko labean sartu, amabost hogei minutuz. Maira atera baino lehen, azukre hau gainean jarri. Hortze dituzue, opil klasikoa egiteko berreaz beharrezkoak diren osagaiak.